Bohamik maskaretan. Agur, herihuntako gentiak. Una nungiren heltiak, panzart, janselat, silintzau Bohamia. Hoien andre eta emastiak, eta mi hoien oen erregia munduotan errespetatiak, buneta eskietan, uneski errezebitia, baratsugaitz Bohamia. Espekala, hala. Kuritudut mundugusia, Alemania, Espagnit, Italia, China, Coscencina, Angleterre, Australia, Basterhanic kuritia, Gaisahanic ikusia, Apurikasia, Benahanic evacia. Ukendut uhunguakoja, Andrekako kurucia, Ninis, hoien erregia, baratsugaitz-handia, Errege nulla nundien isentatu orai nahideisiet juntatu, Bohamiak gia juntatu, banka koheria haitatu, eta han orweg boskatu. Hangira agitu, ochat, garvat, bernat eta kurat, artus, pertus, tut eta futut, kurneo, morpionaire, soridoi, kykysveri, yhar, kakalar eta ykylar, gison lesar. Emas teki vesala vagunian. Manina, garibandina, lecca mulina, shashi chaputina, mai turche, agna cocade, mai tupe, tio, fringo, cocco cetamarlos. Emas tek oek enetako boscato, eta mi errege isentato. Estekala. Ordian utian cumitate, ostatian shate, eta paidia manhate, ececandeia che cari seikun, Ahuntsada sopan, gatia tipinyan, ardivarvaka shalchan, erakitako bohorbustan, eta edaitako bohorezne terichan. Horiekoro jan eta jan onduan galtatunian kuntia, erantzereitadan erreal baten erdia, estizo ez balio pil baten erdia, ostiko batez jauzasten dut ostatia, baien esan koko erdia. Ysker batez ikasten dut bidaraiko herria eta elizondo guzia. Ordian eraiten deiet lege berria, Bohamek oek ikasia, libre duge bastia, borda hutsetan dejanez hartzia, atzamanen ororen arrapatzia, lanian ezdeskien zikintzia, soja dugunian asetzia, ez dugunian sorustia, presuntegian denboain erdia, eta hala dugu, igaranen uneski bizitzia. Hau da, pedikula, bata. Hor doidoia nahin Türke gaizasumait ohartarazi, Üdüydü ez dela xutik egoiten, mena bada izigarri badira enetako gaiza ederak izenetan, partikularski emazten izenetan beti dira sexuain ingurian eta deuse eta ez da xuxenik, Bohamiak ez dute direak kauza, Bohamiak ez dute legerik, ez dute Weber legiak eta Weber erreperak. Gero, hor ikusten nian, gaiza bat, beti bohora aipatzen da, erakitako bohor bustan eta bohorezne teritxan. Otedea leheneko horitzapen bat, nuiz eta jinipeitiade ekialdetik, eta han badakigu bohoreznia edaten diela heben guk behieznia bezala, eta segure ohidue hoxara ikasi die, eta bohorezne emaiten zien beren haurer, Bohamek, eta badakit ere, bohoreznia izigarri abeaz dela, badukiala barnen vitaminak, eta hoi, beste gaizta sumaite baliteake, mena eniz untxo hartzen, mena lanian ez eskien zikintzia, eta izigarriko gaize dela. Bohamen, abai, parka. Badut, beste pediku bat. Beste pediku batetan, haue importanta da.
Udada gure sasoik haitia, arantzukatik bizigia ez du balio gordatzia. Eta jantzelartek ihardesten du, malur handiago lizate ez atzamaitia. Zare sumaite egiten dugu laboaien pietatez. Zeren oro jutanturik ere ez peliateke kapable baten egiteko. Horren bidez, urdetio bat eosten dugu urietan, ziri eta gaztainaz gizentazten larazkenian, ehaiten urtatzez eta jalten ihautian. Barur eta bizili egiten dugu gorosuma guzian, hortakoz gira untxaikusik apez unestetaik. Hor bada, mesu benetako bat beno habo, hor gordatzen dira, pediku hortan elhe hoitan. Eraiten du, udadiela sasoik haitia, arantzukatik bizidia, hor pediku hau, maneala da uheitz handiaren onduetako herrietan bizidien buhamen bizitzia, zeren aipatzen dut arrainak, zaiak, eta zaien pasta, sumia, hur uheiz basterian sortzen da, behin ohartzen iz, mendikotar bat egaltaten nahion, eta zer berri da mendikotan, eta buhamiak salbatutuk, sumia liliduk. Eta sumiaikin egiten zutien zaiak, eta ezagutuk dugu, zai saltzaliak, gure hauden bona, behantagoek, segureziek onatora zien. Eta ordian, hor laboaier ostikate eder bat emanik, zaien saiek ilan urdetio bat josten die, edo ebasten, hor eraiten du josten diela, urdetio bat josten die eta ziri eta gaztainaz gizentazten larazkenian eta haiten urtatzez. Hor, hoi da, izi herriko gaiza zahar eta universala, pu ipar hemisferoan, zeren Stonehenge ere atzaman die, hor bada izi herriko emankizun interesgarriak, neskeren katean, neskereien aratzez, ez egitzu maitek sobiten tutzienez, eta han agertu da, bestiak beste, Stonehenge, eta han atzaman tuti Stonehenge onduan, ez urmetan imaleri bat, eta baia hartzen, tegurian enizen hartza da, xerri ki burriak eta atzamanik izan dira Stonehenge, zeren da janharia eta hor ere, eta Stonehenge egina izan da piramidak beno lehen, enakik ez zuen mentetan, mena pu lazgari zahar da, eta da janhari basikoa, l'alimentu baze, da xerikia, eta uanoe, xerikia nahiz eta gaizak kambiatzen dien, bena xerri haitia laster hasiko da, entzumaiten duian, eta ordian eraiten du xerikia jaten diela ihautian eta barur eta bizili egiten gorosuma guzian. Bena hor bada beste zerbait drama bat gordatzen dena. Zeren xerikia jaten da ihautian, bena zer jaten da, xerikia jaten dira lukainka eta tripot eta gaizahanitz jaten da, edo kajikor, salbu, zer ez da jaten urdazpikua. Urdazpikua behar da begiatu atxurutoki bedatzeko, eta hor da ihaute haste hartez, hauste bihamena, haustez eta basko artino ez da arageik jaten. Eta urdian urdazpiak zohitzen dira, huntzen dira, eta bada janharia bedatzeko, lehen batzeko ilarbibilekin, eta bada janharia, mena hoi, beste mundiek egiten du hoi, mena bohamek
ez dute, deja erraiten nien ez dute Weber.